Atzaldeon danoi. Laugarren saioa dau, ziklo hau hasizanetik, urtarrian 12 hasitza 3 saio izan die, transizio sozioekologikoan inguruan, eta ustote nabarmen eukidoune publikoak argi erakusten dela badagoela interesa, gai honi heldu eta behintzat hausnarketa mahai gainean jartzeko. Lehenengoa nolabaitxe testu inguru bat edo ezautza aldera Joseba Azkarragak eta ondoren LNR arte hogeita marren inguruko aurkezpena, elikaura buru jabetzaz izan ginoen azkena eta tartean basogintzaren gaur egun gogoera eta alternatibetaz, eta gaur energia komunitateak eta energiaren testu ingurua ezautuko dugu, hemendik eta aurrera begirako paradigma aldaketak sortatzen dabitzen honetan, ez? Goienerretik Bertsu Herria gaurkoan aurkezpena itxeko, urte askoan enpresa pribatuan enpresan lan indakua eta nolabait bere interesak beruan dabena Goienerren hasiera baten voluntari moduan eta oin langile moduan jardutera, eta hemendik aurrera halako eztabaidak mai gaineratu eta antzerakoak itxia helburua baldin badabe gaurkoan zikloa bukatutatzen emango dugu, eta baliatu nahiko nuke eskerrak emoteko aurreko hitzaldianetan parte hartutako kidi eta betxa gaur gerri. Mila esker. Eskerrik asko. Ez da itxatu gero eukiko dugu aukera aurrekotan eta izan da moduan galderak eta sortatzen badie, ez da bidarako, bukautakoan mikrofonuarako junpentsatzen galderak eta gota lasai. Atxaldeon, Goiener Etxebarrianaz, izan dagoen bezala, gorkak izan dagoen bezala. Atxabaltarranaz eta Goienerren bolondrez urte batzuk noie, eta langile moruen 5 hilabete edo. Urrian hasi nintzen, Deba Goiena eta Goiener arteko lanak iten. Gaur hemen energia komunitateei buruz azalpen batzuk emongutzuet, baina energia komunitate horreik Goienerren ikuspuntua, Goienerrek proposatzen dauena aurkeztuko zuet, eta proposamen hori ikuspuntu hori hobeto ulertzeko 3 diapositibatan azalduko zuet zer dan Goiener. Energia komunitateen inguruen berbain gau zergatik eta nundi datozen eta horren inguruen, zer dan energia komunitate bat azalduko, eta sortzeko inberdin pasuak eta sortze prozesu inguru hortan sortzen dien zailtasun edo inbiardien gauzei buruz bebai. Orduan, Goiener azaltzeko, labur, lehenengo esan bida, Goienerre daukola 3 zutabe bezala, ezta? Lehenengo zutabia bolondrezek eratzen duena da, eta hor, elkartia izeneko erakunde bat sortu dugu. Beste zutabe bat da sorkuntza, eta hor gabitz, indala isa 3 urtetik, energia berriztagarrien sorkuntzan inguruen proiektua sustatzen. Hernaniko Fagoiaga erosi gauen, hidroelektrika bat, Oñatiko Urjauzitzen 10% erosi gauen, eta ikastolea batzutako teiatuetan fotovoltaika jartzeko proiektu bat sustatu gauen, eta hor gabiz, Nafarkop izeneko kooperatiba batekin, sorkuntza proiektua sustatzen. Eta azkenik, lehenengua sortu zana, aurkeztuko zuet, Goienerrezeko, Goiener kooperatibia, zeinek egiten dauen energia elektrikoa, momentuz, komertzializau. Erosi eta saldu. Eta hori da, labur bilduta, Goiener zer dan. Eta Goiener zegatik zetarako sortu dan, azaldu horretik esango zuet, dauela, momentu enten gaur, 13.949 bazkide gara, 17.128 kontratu kudeatzen ditugu, kontratu pertsona fizikuenak, elkartienak, enpresenak, udaletxienak, edozein kontratu mota, edozein potentzia mota, edozein tarifa mota eskaintzeko gai gara, eta saldu egiten dugu. Gaur egun 45 langile gara, baina beste 4 sartuko dira laizter. 2-3 aste barru, beste 4 hasiko dira. Orduan, azkenengo 2 urtietan azkarrazten gabiz, kontratu asko hartzen gabitzelako, baina Europako proiektuetan eta herrixetako proiektuetan lan asko iten gabizelako. 200 bolondrez inguru gauz, eta aurreko urtia arraro samarra izen zanez, 2019ko ekitaldixek izen ziren, 100 bat hitzaldi eta formakuntza emon gituen.
Eta, bueno, ez lehen esaten dagoena, Goiener segatik sortu zen. Bueno, xede bat, gure xediera, ingurumena errespetatzen dagoen, eta justua dan energia eredu bat eraikitzia. Hori da, geure, xedie edo gure helburu nagusia, ezta? Eta hortarako zeiten dugu, bueno, uneko egun berriztagarria dan argindarra merkaturatu, sorkuntza proiektua bultzatu, aholkuak emun, kanpainetan parte hartu, eta gure helburu berak daukien beste erakunde batzukin lankidetzan jardun. Adibidez, Sorian edo Santanderren edo beste kooperatiba bat sortzeko bidien dagoenien, sortzen da bilenien, eta ondikan txikina danien, gu laguntzen dutzau energia saleroste prozesu hortan, elektrizidadeko merkatu bere zailtasuna daukolako, eta gure esperientzia eta gure baliabideak eskaintzen dutzau, eurek tamainua hartu bitartien, errexau izan deixen prozesu, ezta? Hori behiten dugu. Eta gero, geu saiatzen gara behintzet, hurbilekuak izaten, konfiantzaskuak izaten, konfiantza sortzen, aniztasuna onartzen, garden jokatzen, parte hartzia bultzatzen, eta kontan izaten dugu pertsonen premisak eta pertsonak bihar dauen arreta. Eta, balio horreikin eraiki izan, oindala 9 urte, Goiener, eta ibilbide polit bat egin dugu. Eta balio eta xede eta guzti horrek kontan hartuta, energia komunidadiak Goienerren ikuspuntutik, Goienerren proposamena zein jan azalduko zuetoin. Zergatik eta nundi datorren, hasiko gara lehengo. Eta, jakin dixuen, kontzeptu hau behintzat, Europan sortu zen, Europan hausnarketa bat hasi zen, ondala urte batzuk, eta konturatu gitzen, menpekotasun energetiko izugarrixa daukola Europak. Euskal Herrixek, euneko 82 edo, kanpotik ekartzen dugu. Behar duen energian, euneko 82, 85 inguru hortan, dana kanpotik ekartzen dugu. Eta Europan ez da inbesteko, baina Europan euneko 75-ekua, holakon bada, kanpotik ekartzen duen energia. Batez be, petroleu, ez da? Eta horrek, menpekotasun ekonomikoa bekarten dugu. Eta orduen, bidezko trantzizio bat, energi iturri bertakuekin, jasangarrixekin eta eskuragarrixekin inalizeteko, Europan hasi ziren hor, hausnartzen zerrin leiken, ez da? Naiz eta, jakin, kontraesanak begongo diela. Bide hortan, dana koherentziaz itxia, ez talako posible izango, baina hori bintzat, buruen eukita, ez? Orduan, hausnarketa batzun ostien, Europan zuzentarau batzuk inzien, eta 2018an lehenengo aldiz, energia berriztagarrien komunitateak aipatu ziren Europako zuzentarauetan. Eta hori zer dan azaldu zen. Eta 2019an beste komunitate mota bat azaldu zen zuzentarauetan. Hiritarren energia komunitatea. Orduen, bi kontzeptu honek, gu batabestien barruen sartzen ditugu, igual ez da hainola barruen, baina globaltxu moruen edo, esaten dau diela, hiritarren energia komunitateak. Eta horrek die, elektrizidadiekin zerikusia daukien proiektuak hartzen dituen erakunde bat. Horretan ez dugu geixeek izakonduko, guri geixeek nintzen jakuna bestidalako. Hiritarren energia komunitateetan berriztagarri ez dan proiektu be izan lehizke. Eta guk esaten dugu berriztagarriak ezen berdiela eta lekukuak. Eta berriztagarriak eta lekukua dienean eta energiaekin zerikusia daukienean, horrek die energia berriztagarren komunitateak. Barruen dauen urdin hori. Eta orduen, aurrekari horreikin zer da energia komunitate bat? Europako zuzentarauek esaten dauienakin, energia komunitate bat erakunde bat da. Erakunde bat. Zeinan inguruan, ingurune hurbileko pertsonak eta erakundiak antolatzen baitien. Publikoak, zein pribatuak, energia sektoriakin zerikusitza daukon jarduera batian elkartuta lankidetzan aritzeko. Bertako kidiei edo tokiko komunidadiai zerbitzuak edo bestelako onura sozioekonomiko eta ingurumenekuak emateko. Hemen, hitz sorta haundi badau, baina hitz bakoitzak bere esanai oso importanti dauko. Bukaeran errabaiten dau helburuei buruz, onura sozioekonomiko eta ingurumenekok izen bidiela, ez dago aipatzen diru irabazixak, finantza helburuak ez. Zaten dau, helburu sozioekonomiko eta ingurumenekuak. Zer zaten dago bai? Eskaintzan, energian sektoriakin zerikusitza daukon eta
berriztagarrixa, ez da berriztagarrixa, hemen energia komunidei buruz da bielako, baina gero berriztagarrixa aipatzen dugunean, berriztagarrixak izan behar die. Eta zein parte hartzen dauen? Pertsona fizikuak, juridikuak, elkartiak, enpresa txikinak, enpresa hundixak, energia komunidadien kasuen, edozen gauza izaleke, energia erakunde horren parte. Orduan, trantsizio energetikoan alderrixak kudeatzeko modu juridiko berri bada. Eta Europako zuzentarauak definitzen baldin badauebe, estatuz-estatu, fanbida zuzentarau horrek lege bihurtzen. Eta urtengo ekainean lege horrek ez daukie epia herrialde bakoitzean lurra hartzeko. Lehen esan dutena beste modu baten esateko, hemen dauz elkartiak, hemen dauz enpresak, hemen dauz norbanakuak, hemen dauz auzokide elkartiak, erakundiak publikoak, eta guzti horreik tokian tokiko baliabide energetikuekin, bakoitza daukonakin, hemen dauko eguzki apur bat, basuek eta aixie depende. Eta horreikin, zein bida, ingurumen, gizarte eta ekonomikoak dien onura batzuk sortu. Finantziarioak ez daukilekurik edo behintzet ez dauki lehentasunik. Eta hau behin da berriz aipatzen da Europako zuzentarauak. Orduen, zeintzu die ingurumen mailan onurak? CO2 isurixak murriztia edo biodibertsitatea babestia, gizarte mailan zeintzu die onurak? Hezkuntza, formakuntza, pobrezia energetikoa gutxitu, elkartasuna, lako onura batzu dauz. Eta ekonomiko mailan, kontsumoak aurrezten die, ekonomia zirkularra sustatzen da, etekinak berrin bertitu iten die, lanpostuak sortzen die, bertakuak, horre di apur bat, energia komunidade batek bultzatzen dituenak, sortu nahi dituen onurak. Herri jasangarri, iraunkor, bere burua aski daukona, ekologikoki neutroa, gizarte kohesioa bilatzen dauena, eta bar. Eta guk, Europako zuzentarauetan irakurri gauenien gauza guztionek esan gauen, ostras, boien erroin dala behatzi urtetik, hau bultzatzen dabil. Ostra, honekin famigare, atope. Eta, hortan gabiz. Orduen, hemen azaltzen da, kuadroa hundi hontan, apur bat, zerrein leiken energia komunidade batek, hiritarrena baldin bada, edo berriztagarrixena baldin bada. Hor, kolore desberdinekin, hori da, Citizen Energy Community, hiritarren energia komunidadia, eta bestia da Renewable Energy Community, energia berriztagarrien komunidade. Orduan, berdien dauzen, edo urdinen dauzenak, die energia berriztagarrien komunidadiek inleizken aktibidadiak. Alde batetik daukou, eguzkixakin, edo aixiakin, edo urakin, edo biomasakin inleiken proiektuak, eta horrek berriztagarrixe die, eta bestalde batetik daukou, ez berriztagarrixe dienak. Eta argi dela garbi dau, ez berriztagarrixetan, ez daukuela ez urdinik, ez berdeik, ordana, urdin badau hemen, baina da kotxe elektriku baldin bada. Kotxe elektriku baldin bada, bestela ez da balixo. Orduen, baliabide desberdinekin, inleiken aktibidade desberdinak, autoekoizpena, ekoizpena, aholkularitza, ibilgailuak kargatziana, autua partekatziana, eskariaren agregazioa horren figura berri bat sortu da, agregador dela demanda esaten dut ziena, horrek bere ibilbide eukiko dau, gaz merkaturatzaile moruen adibidez, ez batak ez bestiak, ez dauko aukeraik, printzipioz gaza ondiokan ez talako berriztagarrixa, badabitz proiektu batzuk asmatzen edo garatzen hori sortuko dabina, baina momentuz, berua eta hotza merkaturatzeko proiektu izan leizke edo banaketa sariena, baina banaketa sariena bakarrik izan leike hiritarren energia komunidadina. Orduan, kuadro honetan agertzen dena da, energia berriztagarrien komunidade horrek, erakunde horrek, eileiken aktibidadiak. Akaso geixo egongo die, baina guri bintzat, gure buruen okurru jakunak hone die. Ez die gutxi, baina, lekuan leku, erabilia izango die, edo ez. Hemen uretan adibidez, Bergaran badokutzu bolubarrin hidroelektrika bat, txikitxo bat, oinatien apurba geixo daukie, aixiana, elgean badau, baina ondiokan hemen inguruetan, herrixen edo muinuetan edo, baliagarri izango dien errotak ondikan ez da oso garatuta,
Baina eguzki plakak adibidez, bai, eguzki plakak teilatuetan eta enpresen teilatuetan, eta, bueno, guk uste dugu, badauela aukera, ezta? Eta gero, zeinek parte hartu leiken, eta parte hartzeko moduak zeintzu dien, hemen esaten duguena da, Europako zuzendaragoak esaten duguena da, parte hartze izen bidala, irekisa, borondatezkoa, eta ez diskriminatzailea. Eta horrekitz potolu edie. Eta gero, energia berriztagarrien komunidadiek, proiektu erkiko gertutasuna eta autonomia bihar dauela esaten dau, hiritarrenak kasu hortan apur bat fleksibli hau edie. Hau diapositibo hau, berandutxuo azalduko zueto beto, urrengo beste diapositiban hobeto agertzen dalako. Eta hori, energia komunidadiak behin zer dien, zetarako dien, eta zeinek eratzen dituen eta jakinoztian, apur bat, sortze prozesu hortan gertatzen dien gauzak edo kontutan eukibi dien gauzak aztertuko goin. Alde batetik esan biherra dau, Espainien ez dauela legerik energia berriztagarrien komunidadiak babesteko edo, baina Europako beste herrialde batzutan bai. Eta Belgikan eta Grezian, eta badauz beste esperientzia batzuk, herritarren artean, energian burujabetzan, energian ahalduntzian, gauza politiak inditxuen, ezta? Eta Espainiako legia kondikan babesten ez dauen arren, 2019ko errege dekretu baten aipatu egiten dau. Aipatu egiten dau energia komunidadiak. Energia komunidadiak eta energia berriztagarrien komunidadiak. Eta parrafuen azkenean, azpimarratuta daukon, borobilduta daukon hortan, esaten dau, berriro, Espainiako legiak, argi eta garbi, diru irabazisek ez daui leukiko importantzia lehentasuna behintzat. Beste gauza batzuk importantzio bediela esaten dau. Eta hori, esanguratxue da. Espainian, momentu hontan, titularretan, periodikoetan eta behin baino gehixotan agertu die energia berriztagarrien komunidade sortu diela, baina sortu die asixak. Sortu die energia komunidadiak izan izango dienak, Espainiako legiek apur bat babesten dituenien, baina momentu hontan titularrak die. Valentzian gauza asko inditxue, Galizian bebai, Katalunian bebai, Araban bebai, Garezen beba dabiz Nafarruan, badau pilpilian gaixe, baina erakunde berririk sortu, ondikan ezin izan da sortu, ez dauelako legerik hori ondikan babestuko dagoenik. Kooperatiba bat sortu leike, baina deitxu, energia berriztagarrien komunidade deitxu, ofizialmente, printzipioz ez. Eta gero badauz beste batzuk, moda ontara edo, apunta uguran edo, badabitzenak. Euren modure, Repsolek eta Petronorrek eta Kutxabankek eta badabitz, energia komunidadiek itxin dabitzela esaten, euren modure. Baina guk, ze komunidade mota eraiki nahi du. Eta komunidade eraikitze hortan, goienerren proposamena, itxeko gukin joguena da, apur bat, azterketa bat, energia komunidade batek, daukon ahulgune, mehatxu, indargune eta aukera desberdinen artean. Eta azterketa horren emaitza moruen edo dau, diapositiba hau, apur bat letra geixigi daukona, baina hemen esaten duguena da, energia berriztagarrien komunidadiek daukola aukera batzuk eta indargune batzuk, baina aldi berien daukola ahulezi eta mehatxu batzuk, ezta? Eta ahulezi eta mehatxuak zeintzu dien? Adibidez, sortzen danian, sortzeko bihar dan diru apurrori, atateko zailtasunak egon lehizkela. Hori, zailtasun bada. Beste bat, sortzen dabitzenian, energiakin zerikusirik ez daukien pertsonak, bolondrezak edo profesionalak, baldin badabitz eta espaldin badaukie jakintza nahikorik, horren kiko menpekotasun batek sortzen ditu zailtasunak. Edo, merkatuan sartzeko, merkatu elektriko, energian merkatua, nahiko komplexu da, Espainian lege mordo badauz, errege dekretu mordo badauz, eta guzti horrek dominau eta apur bat itxen zabitzena ondo dauen jakikie ez da inzamurre, orduen horrepe, zailtasun batzuk emuten daun. Edo gobernantzan, klaro, erakunde bat sortu bizu, eta erakunde hori zela gobernau bidan hori erabakitzen nahiko denbora pasaulik.
Edo kooperatibismo ebera, guk proposatzen duena da, energia berriztagarrien komunitate horrek kooperatiba izatia. Irabazi asmori bariko kooperatiba, goien erratan boruen. Baina, klaro, naiz eta gure inguruan kooperatiba desente dauzen, kooperatiban funtzionamenduen jakintza ez dau hain zabaldua. Orduen horrepez zailtasuna sortzen dau. Edo, asoziazionismo harin bat sortzeko aukera beba dau, elkarte komunitate horretxako bat sortzerakuen. Edo beste aukera posible bada, gertatzen da bilena bebai, korporazio handixek diskurtso ereduaz jabetzia mozorrotutako komunitate erakunde bat sortuz. Edo beste aukera bada, Europako zuzentarauak hain ondo erakusten dauen zerbait, apur bat biguntxu hau edo, definitzia Espainian, da orduan energia berriztagarrien komunitate horrek, izatea apur bat fleksibli hauak edo, legia eta daten danien. Hori be, mehatxu bada, hori posibilidea bada. Baina aldi berien, indarguniak eta aukera dauz. Eta ez die gutxi. Energia berriztagarrixeko tokiko baliabideak erabiliko daue, eta tokiko baliabideei injarra emutie, beti da ona, ez? Eta horrek, bidezko eta arrazoizkue eta pobreza energetikoan kontrako eredu bat bultzatu leike. Eta hori be, aukera hon bada. Gero norbere energia beharren autohornikuntzan kontrola eta erantzunkizuna, azkenien energien inguruen norbera ahalduntzia, gaur egun geixenok fakturie igual ikusi bestu egiten, eta igual pagau eta igual ez dakigu zeini paketan gabitzen bez. Ez da arraru jakit, eta zuk zeini erostuntazu bat, ez dakitz, ez nau seguro. Eta ez tarifa daukotzu bat, ez dakitz, fakturak ez dugu entendi duten. Eta hortik, pasau bigare, apurka-apurka, formazioaz eta sensibilizazioaz da lan desentein ja, energian ahalduntzera, guk sortzera eta guk kudeatzera gu bihar dauen energia. Eta bide hori ez da egun baten ingo. Baina indargune eta aukera handi bada. Herritarrentzako eta enpresentzako inbertsioa tokiko aktibuetan. Hori lanpostua sortuko dau, bertakue erabiltzen baldin bo, bertako baliabideak erabiltziak beti ikarriko dago onurak. Tokiko ekonomian iraungo dauen diruzarrerak sortuko daue, komunitarien bihar sozioekonomikoi aurre itxeko eta bertan berrinbertitzeko. Kooperatiba irabaziaz mori bariko baldin bada, daukon irabazizek bertan inbertiru beharko itu. Ez bazkidei banatu, horrek ez dauko legurik. Eta kanpora bialdu gutxio. Energia berriztagarrien onarpen publikoa ondituko dau, gaur egun ondikan ez da hain ohikua norbere elektrizidadie energia berriztagarrizetatik etorriko dala ziurtatzen dauen pertsonen kopurua ondikan, ez da hain handixe, baina energia berriztagarrien komunidadiek sortzen dien einien, kontzientzia hori lantzen fango da, eta jende gehiago bilduko da ari hortara, ez da. Tokiko komunidadien gizarteko ezinua eta erresilientzia hitza Europako funtsetan be agertzen da, hitz importantia, areagotzia. Azkenien erresilientziak esan nahi dagoena da, krisis bat, momentu txar bat datorrenian, norbera egotie prest, norbera ez hainbeste sufriruteko gaitasun eukitxia. Eukitxia nahikue oinarri, xumiak iten da moruen, ez da, isi joten da, eta barriro zutitutzen da. Hori da erresilientzia. Elkarrekin eraiki eta zaindu, hori gure da bitxie energia berriztagarrien komunitate batek. Despopulazioan kontra be, balixo dau. Igual hemen despopulazio problemaik ez dauko, baina herri txikin hauetan eta, edo desagertzen da bitzen herrixendako, energia berriztagarrien komunitateak aukera emun leikie despopulazioan kontra lan iteko. Landan eta irixen lotura be, landuko dau, eta lehendik dauzen sariak eta sektorean itzeko sare berrixak sortzia. Azkenien, energia berriztagarrien komunitate batek, komunitate bat behar dau. Elkarrekin gauzak iteko kontue da energia berriztagarrien kontua. Energia berriztagarrien komunitatea. Eta aldi berien, publiko eta udal arluai buruzko pertzepzio hobia be landuko da, ze gure ustez behintzet energia berriztagarrien komunitateek
udalen eskutik baldin badatoz, samurra landuko die. Hau lehen azaldu dutzuetena da, zeintzuk eta zetarako, eta azkenien baloriak, tokikua, eta eitxeko era zaindu bidie geure ustez. Eta gero apur bat diapositiba tekniko txu hauetara fanda, Europako zuzentarauek esaten dauie, finantziarioak ez daukola lekurik izango, ez dauela lehentasunik izango, ezta? Bueno, guk esaten dagoena da, kooperatiba, irabazez barikua baldin bada, hori beteten dauela. Europako zuzentarauak esaten dau, irekixa, borondatezkoa eta ez diskriminatzailea izan behar dela. Bueno, hortarako, sortzen dan kooperatiba horren, araubide ekonomikoan hori ifini behar da eta hori ziurtatu behar da, eta listo. Europako zuzentarauak esaten dau, ekonomia, gizarte eta ingurumen onurak ekarri behar dauela. Bueno, hori be, araubide ekonomikoan ipintzen du, eta listo, eta gero zaindu, klaro. Eta gero eskaintzan, lekuan lekuko jardueren, lekuan lekuko baliabideen arabera, desberdinak izango die, eta energia berriztagarrien komunitate bat sortzen danien, bertan dauzen baliabide horrek zeintzu dien jakin ezkero, araubide ekonomikoan, lege araubidean eta hori idatzi zipintzen da, eta orduen zabalik geratzen da, erakunde berri horrek inleiken aktibidadien zerrenda. Pintzen bozu, plaka fotovoltaikoak ifintzera goiez, gero gauza geixo bitxia gurezunien ez datu, ostra, eta oin, esaten duzu, inbio, energiakin zerikusia daukon aktibidadiak, ozana, beruanak, elektrizidadina, plakanak, zabalik izten bozu, berriztagarria dien inien, balixoleik, ez da? Eta udalen aipatu dutzueten diapositibia, non agertzen dan, erakunde hortarako parte izeteko aukera daukienen zerrenda eta erakunde hortan ze papel eukileikien. Guk ikusten duen erakunde hortan, guk ikusten duen kooperatiba hortan, dauz kooperatzaileak, dauz kolaboratzaileak, dauz inbertitzaileak eta dauz langileak. Kooperatiba integral hortan guzti horrek dauz. Eta Europako zuzentarauek esaten dauenagatik, pertsona fizikoak izan leike kooperatzaile, izan leike inbertitzaile, izan leike langile, baina kolaboratzaile ez. Enpresa txikinak eta enpresa ertainak izan leizke kooperatzaile, kolaboratzaile eta inbertitzaile, baina langile ez. Eurei eskatu leikixo, zerbitzu batzuk erosi leikixo enpresa horrei, baina eurek ezin die langile izen. Enpresa hundixen kasuen, bakarrik izan leizke kolaboratzaile eta inbertitzaile, baina oso baldintza berezixetan. Enpresa hundixek, Europako zuzentarauek esaten dau, energia berriztagarrien komunitate horrek autonomoak izan behar diela, eta orduen enpresa hundixe sartzen baldin badie, autonomia galtzeko horreizko hundixe danez, ikendana da baldintza asko jarrita oso mugatu izan bida euren parte hartzia. Eta erakunde publiko, parkatu, erakunde publikoen kasuan, tokikua izan behar da, ez dana tokikuak arazo gehiago dozka, baina bete behar dau kontratazio legia eta beste lege batzuk parte hartu izateko. Parte hartzia, guk uste dugu garrantzitsu edala, lagunduko dauelako herritarren gana heltzen, baliabideak lortzen, kudeaketan be lagundu leike, bertako erakundiak udaletxiak edo mankomunidadia edo kuadrillak edo horreik parte hartzia nik uste dugu nahiko garrantzitsu edala. Eta bizilagunen elkartiepe parte hartu leikie kasuntan kooperatzaile bezala. Eta botere banaketan, erakunde bakoitzak, komunitate bakoitzak aukeratu edo erabaki behar baldin badaube, guk proposamen bat iken dugu, edo baina beste edozein izan leike, nun kooperatzaileen artien boterien 170 eukiko daubien, kolaboratzaileen artien 105, inbertitzaileen artien 115, eta langileen artien 105. Baina hau proposamen bada, hori ja komunitate bakoitzak beri aukeratzen dago. Gero, guk hemen dauko, plan bat inge dauko energia berriztagarrien komunitate bat sortzeko jarraitzu bidan prozesuakin, hemen ez gare oso detailera fango, baina sortze prozesu hortan kontutan eukibi erdien gai batzutan, geuk, goien erren partez behintzat, prozesu hortan laguntzeko, bide lagun izateko aukera sortzen du. Zerbitzu hori eskaintzen du, batez be, momentuz behintzat, udaletxiei. Orduen,
Xediak helburuak definitzerako orduan, guk esaten duguna da, ikuspegi integrala eta anitza behar dela. Eratzerako orduan, babes juridikoa, estatutuak, barne araudi zirriborruak, guia badaukou, proposamen batzuk, gero komunitate bakoitzak inbiko dauenak aztertu, balorau, eta modifikau bihar baldin bada, jarduerak be, tokian tokiko baliabideen arabera, aurrebidera gertasunak itxeko gaitasuna badauku goienerren, autokonsumo kolektibo bat, edo beraukuntza sistema bat, edo olako energian inguruko proiektuak, energia komunitate horren parte izen bihar baldin badie, bidegaragarrisek izen bidie ekonomikoki. Energia berriztagarren komunitate bat, irabaziaz morik barikoa dela esatiak ez dago esan nahi, dirua galtzeko presegon bidanik, baizik eta sortzen dien proiektuak, diru mordo bat irabazteko ez diela, baizik eta jasangarrisa diela. Hortan gu lagundu eike, aurre bideragarritasun horrek iken. Parte hartzaileen kasuan guk lagunduko, aldauen eginean, lekuan lekuko komunidadiek ezautuko dago beto, ez da? Baina, guk badauko gure proposamenak iteko, merkatarixak eta elkartiak eta, herrian dauen komunidade bizi hori alik eta modu anitzenian egoteko proposamena dauko goienerrek. Eta gero parte hartzeko irizpideak, nola bideratu prozesuak, zeinekin, noraino, hortan be, badauko bidelagun izateko bokazinua. Finantza asuntuetan be, nundik atara dirue, zetresna erabili, hasierako borondatezko ekarpen horreitan, hor badauko beste gure ekarpen etxeko aukerie, eta kudeaketan, lehen esan dutena, bidelagun izateko proposamena ekartzen dugu, eskatzen dozkuen lekutara. Eta esan dutena, badakigu kooperatibak sortzen, badakigu energia proiektuak garatzen, badakigu parte hartze prozesua lantzen, baina protagonista beste batzu die. Bergaran izango zabazan, zeuek izango zinake protagonistak. Momentu honetan, Hernanin eta Leitzan gabiz, nahiko aurreratute, batez be Hernanin, energia berriztagarren komunitate honetan, eraketa prozesu hortan, debagoienan be, momenturen baten, lur hartu biharko, lekuren baten eskatzen baldin mozko behintzet, energia berriztagarren komunitatea lantzen, eta gu behintzat, zabalik gauz, eskatzen dozkuen lekutatik, laguntza emutera, gure eskuen dagoena itxera behintzet. Eta hau izan da dana. Ulertu dan, ez dan ulertu, galderari badokut zuen. Mucho rollo. Eta oso teknikue, bota. Atzalde honan nahi, komunitatea esan duzun aldetik, oindala hilabete edo entzundondik, ataietan be ipinera izkela panelak eta hori zela zela funtzionatzen dau? Bai, bitxu, hemen salta hori indoten diapositiba baten hori aipatzen dau. Hori da. Hemen, aipatu dut, ze baliabidekin, ze aktibideekin leiken, eta hemen behien jartzen dagoena ez dut aipatu. Oinzuk inaut esan dozunean, aipatukot. Autokontsumo kolektibua, berez, ez da energia komunitate bat. Autokontsumo kolektibua gaur egun leiken aktibidade bada. Norbera jarleike bere teiatuen plakak, beretzat, edo bat baino gehiaguntzat. Bat baino gehiaguntzat ipintzen da nien, orduen partekatu da, energia autokonsumo kolektibu da. Eta hori legala da, posible da, eta erresa da. Eta ez da erakunde bat sortu biherripez. Gertatzen dana da, erakunde olako bat sortzen bazu, edo, erakunde ez, autokonsumo kolektibo horreitako bat sortzen bazu, nahikua mardula, zan zeike, hau, etorkizunean, energia berriztagarren komunitate bat izan leike. Momentu honetan, autokonsumo kolektibo bat da, eta hortarako ez dago erakunde bat sortu biherrik. Ikin dozuna da idatzi bat, esaten behitu,
100 gare eta bakoitza jarri dugu 10, bakoitzantzat 100%, sortzen dana 100%, bakoitzana da. Eta hola banatzen da, eta jazta, ez dauko zailtasun geisha horik. Banatzailean afanbidea informazio hori, eta gero banatzaileak informazio botat emutun duza merkaturatzaileei, zuri deskontatzeko zure fakturan, hor sortzen dana 100%. Hola, hitz gutxitan, hola da. Baina horrek ez dauko zeatik energia berriztagarrien komunitate bat izan biharrik. Autokontsumo kolektibo bada, printzipioz besteik ez, erakunde sortu biharrik ez dau. Eta guztiz legezku da, eta ebeko laguntzak daz, eta bai. Bueno, hau ikusiaz, gai oso garrantzitsua dela aurrea begira, nik uste dut, haitxatu okela, utalan, laguntza eta niretzako hau etxez-etxeko langintza badak bentzet azteko informazio bezala eta jentiak o pertsonak hau ikusi iztien bere onurak udalan parte hartzea ikusteko behar eskua zuekin batera. Nik uste guat honi emon biakola garrantzia handi bat ikusten danez hau izenko biharretziako danontzako altxorra. Orduan, herriko eta auzoko erakunde guztian parte hartzea, baina gerturatuta etxez-etxeko langintze hori. Bai, azkenengo Hernanin goiez apur bat aurreratuen, ez da? Hernanin jo urtebete inguruko prozesu bat, maiatzean edo pandemia etxein gazenien edo azizan gutxi gora bera, udaletxek izan zagon, ostras, gugabitzen herrixa eraldatu guran, herrixa berriztu guran, eta energien inguruen, torzien goien herri galdezka eta goien herri esan gutzen. Energia berriztegarren komunidadiek izan leike erramintxagon bat, herrixen itxen zabitzen hori gertatzeko, ez da? Orduan, udaletxiakin eta beste erakunde batzukin izan azan, urtebete baten isa, landu sukaldeko lanain ikusteko benetan zer enbiarko zan gero hori herriko elkarte eta pertsonen gana heltzeko. Eta momentu hontan ja, Dabil Hernani aurkezten lehenengo erakunde batzui, erakunde horreik erantzun positibo muten baldin badaue, ingo dana da, herri guztiari aurkeztu eta esan, zein gure dagoena apuntau. Esplikau ingutzeu, zer dauen, udaletxiak baliabide batzu jarri dau, teiatu batzuk prest dauko udaletxiak esaten dau, berak izteko prest daukonak, azpixen ez daukolako konsumoi, adibidez frontoi batek azpixen egunez ez dauko konsumoi. Orduan, frontoi horretan jarten bozu plaka batzuk, hau baliabide bada, energia berriztagarren komunitate honentzat, erabili deixen bere beharretarako. Edo beste batek esango, iguale udaletxik dauko baso batzuk eta baso horreitako egurra noixien baina hartu eskero, iguale hemen galdara handi bat jarten bau, iguale auzo bateko edo auzo txiki bateko edo auzoki delkarte batzutako berokuntza prozesua, etxien berotzi igual horrekin ingeike, bertako baliebidikin zerrein, erakunde energia berriztagarren komunitate bakoitzak erabaki beharko dau. Eta hortarako erabaki alizeteko formazioe oso importante izango da, eta etxez-etxekue eta olako batzarrak edo handixauak edo txikinauak, baina asko inbiarko die, norberak erabaki egokisak hartzeko lehenengo jakinin bida horri buruz. Altuntun ezin gauzak erabaki. Orduen energia oinarte hain urrun egondan gai bat izan danez, enpresa handixek bakarrik landu leiken zerbait dela uste gauenez, oinez izaten dugu ez, energian geuk egunero ogixe erazten du moruen, egunero energia zela sortzen pentsetan egon bikou, berriztagarri izen behar baldin bada, olako izen beharko da, tokiku eta berriztagarri. Hori da, goien erretik ikusten duen mundu, etorkizuneko mundu bat. Urrutikua eta berriztagarri estanak, ez dauko etorkizunik. Eta urrutikua eta berriztagarri izan arren be, bertako baliabideek zer. Eta gu nun gehatu bigare. Orduan, eskerrik asko, lehenik eta eskertzia nahi dut ziklo honen antolakuntza bera, herritxar moduan, lausaioak oso interesantiak izan dira. Nik faltan bota izan dut, hona hu infinitua, baina buru jabetza teknologikoan gaixa, hurren urtean edo antolatzia nahi bada ziklo berriro edo, gai hori guzteko jaten lantzia. Eta goien herri daukizonez, asko guztau jat komunitatien proiektua,
Oso ondo saldu, ez neban ezagutzen, ni Goienerreko bazkidea eta erabiltzailea naiz, eta sentsazioa daukat, hau bidea hau dala, eta epe ertain luze baten ontara jo bidula, baina batzutan badaukagula ohitura goitxiberako plantamenduak itxera, eta oin momentuan ja gaur bertan badaukagula aukera aurrera pauso txiki bat emateko, eta Goienerreko bazkide eta erabiltzaile itxeko, ez? Eta guztoko gaten, erabiltzaile moduan esan biot, aurten 2 aldiz aldatu naiz etxez, eta dei batekin dana tita baten aldatu hotela, oso erreza ala, ez? Batzutan hemen ikusten dugu proiektu igual, ambizio handi xauko proiektuak, eta iruditzea hau zaiagoa ala, zuk esan duzun bezala, ez? Jendia ez dakixela zetan daukani zeukan kontratauta bez, eta norbait baldin bagoz dana Goienerreko erabiltzaile edo bazkide, gomendatziaz, benetan ikuspegi praktikotik be, oso erreza ala, oso komunikazio ona itxen dozuela, zuen emaila jasotzia eta euskeraz eta oso interesantiekin eta zentzu hortan nahi notzuka galdetu, bakizun, igual ez dautu hori ez daukazu, normala izango zen, baina bergaran zenbat bazkide gazen, ze horri izango zen pixkat igual jakitzia ez, momentu hontan, zein dar da hon herri mailan, zenbat Goienerreko bazkide garen, eta aurrera pauso horrek posibilian edo lehenengo lanketa bat inbian herrixan. Buruz esango dut, 200 eraztela jegetan. Enaz ziur zenbaki izana, baina olako inguru horretan da. Apa, Atzaldeon, ez dakit ondo noian. Goiener, merkatu librean zaete, ez? Orduan, Espainia mailan merkatu regulatuan 6-8 enpresa dare. Orduan, ni merkatu regulatuan hau, bai? Kurrian. Bai, kurrian. Eta galdetu nahiko nuke, kontsumitzaileen elkarteak eta kartek esaten daue, merkatu regulatua, merkiaua dala, merkatu libre baino. Generalien bai. Badaukazu ni merkatu libretik, merkatu regulautik librea pasatzeko, badaukazu zuek bermatzia prezio aldetik antzerakua izan aldan, ala ez? Ala beste onurak berriztagarrixa dala. Merkatu regulautuek babestute dauz. Orduan ezin ja konpetiu prezio aldetik. Ez, guk ez. Imposible. Guk ez. Ino, merkatu libreko ino. Merkatu libreko batzuk iten daue oferta oso agresibuek eta badauki euren potentziak, instalazio daukielako, sorkuntzan oso potentzi dilako, edo oso agresibuak izen nahi daukielako, eta sortzen daue eskaintza merkiauak. Baina igual aldi berien dauki beste komertzializadora bat, enpresa beraren azpixan, nun kriston margena daukien, honen margenakin bestiana, guk bakarra dauku, guztauko. Gauza batzu dare, hemen sartzeko minuteko, ez? Bai, ez gu ez gare merkienak, baina gurekin pasetan dan jende geixenak aurreztu iten dau. Zeratik, potentzia egokisa aholkatuko zagoelako. Geixenok, potentzia geixegikoakin egoten gare. Geixenok, ez dut esaten danok, Baina auzoki delkartekako igogailu edaukienak, geixenetan, kriston potentziak eukitxeitue. Ez dut esaten ze potentzia erabili izan duten azken denporan, orduan ez naiz... Bai, energia ez dut, bai, merkatu reguladuan... Ze potentzia daukaten, bai, ze potentzia pikuak eta duken... Hori inopestotu esaten, hori fanbiozu kontadorera, hori bukatara gehi informazioa. Baina hori, kontadore digitala daukogu enetik, eta badauko ja gutxienez 2 urte, zeure e-mail eta telefono batekin, eta kupsakin, kupsa da kontadorian DNI xamoruen, eta hori merkatu regulatuko faktura baten beti dau kups zenbaki hori, ES00kin azten dan zenbaki hori, ES002 bat normalien, hemen bergaran seguramente, ez dakutzu beste banatzaileek hori da, ES002 bat azten dan zenbaki hori, eukitzen bozu, e-mail batekin da telefono batekin, Iberdrola distribuzioneko paginan sartute, hor sort, latara zeike zein jan zure potentzia. Edo bestela, Goienerrera behitxute zane, Goienerreko bazkide izate gurot. Nik ze potentzia gurot. Ze potentzia da, nik eukibidotena. Eta orduen, urten itxen zara, eta ja ez da izango hain merkia potentzian da energian presioa. Baina, seguramente, potentzia bajatzeko aholku ingotzugu eta gutxiu bagauk zu. Normali meintzet,
naiz eta Goiener merkiena ez izan, Goienerra pasatzen dienak, ni komertzial moruen lan iten dut, eta baliteke, 1.600 euro gastatzen dauen, igogailu daukone portal batek, igual, Goienerren proposamena, 1.000 eurora bajeti izetie, 600 euroko horrezpenak, barbaridade bat. Eta etxietan be, 5 edo 6ko potentzia dukitxia, igual ez da ainarrarua, eta idukin normalien behintzet, ibil leike, eta zukaldie gazasku bada, igual bikin be bai. Eta hor, zenbat da potentzia baju eduki, orduan da gehiago horrezten da. Orduan, Goienerrek zintotasuna aurretik dauko. Eta horrek, hori balore bada. Presioen ez galela merkienak, argi eta garbi ez. Baina, aukera bat itxie da. Ez da gaine horre, ez da gaixe, baina 80. hamarkadan pasau zen, parte fijua eta fakturiana oso txikitsu ezala. Eta azizien indukzioak eta ez dakiz zer, da bitruak eta jende etxedanetan potentziak igozien, ze fakturetan etzan igarten. Potentzia parte fijua oso txikin ezalako, baina alako baten legiak aldatu ziren, eta erdixa hogei xau, potentzian araberakoa pasau zen da. Dano derrepentien, ze pasau da hemen. Akostun barok itzen, fakturan hainbeste pagetara, olako potentziakin, eta potentziak igual olakoak izalekian, eta hori fakturan direktamente doia. Ze fakturan erdixa, oeren depende ze konsumo daukutun, ze potentzia daukutun, fijue da. Espozu ezer gaztetan be, pagau itxen duzu. Eta hortan, laguntzie bier dauenak, laguntza eskatuen bidau. Goienerrek emun leike. Kaixo, galdera bat bai praktikoa, ni undela denboratxoa egin nintzen Baskide beste kooperatiba baten, Goiener handikan sortu gare zegoenean, eta Iberdrolak deitu izan duzta bono soziala bai eskaintzen. Galdera da, ez dakit aldatu duan legia, Goienerrek aukera daukan hori egiteko, ara ondikan be ziltasun duaren. Zoritxarrez, bono soziala merkatu regula duen da zenak bakarrik eskaini lekie. Euskal Herrixen, Iberdrola komercializadora de último recurso horrek bakarrik emon leike bono soziala. Hola dau babestuta legiak eta Goienerrek ezin dauen mun. Baina, Goiener azkenengo urtian dabil Goiener soziala, pobrezia energetikoan inguruen, nahiko lanketa politxe egiten, eta naiz eta bono soziala eskaini ezin jauen, eskaintzen dagoena da udaletxiko gizarte zerbitzuetan zerbitzu bat, nun guk laguntzen dotzauen, zaurgarriak eta egoera ekonomiko okerrenien dauzenen fakturak aztertzen, aholkatzen, ze etxe horreitan be, ezagintxasuna, hemen besteku da. Ez dakixi eze potentziako meni jakien, o inkluso ez dauz merkado regulauen. Guk ez dotzau esaten Goienerrera etorreteko, baina esaten dotzau, baldin badau, tarifa merkado librieko enpresa karo baten, pasetako, hori edozen momentutan pasauleik edonor, merkadu regulauko enpresa hortara. Eta holako aholkuak emunaz, eta enpresa regulaura pasau ezkero, orduen ja bono soziala eukileike pertsona horrek. Eta lantzen gabiz, baina ondikan ez dugu guztiz bukatu, Goienerreko bono sozial bat eukitxia, baina horrek Baskidien babesa bihar dau, ze Baskidien takeitzela nesan. Goienerrek askoz margen gutxi, isa margen barik saldu leike bono soziala antzerako zerbait, baina, klaro, margen hain gutxikin beste Baskidien presioa baliteke igo bihar izatea zerbait, enpresa jasangarriza izan deixen, ezta? Orduan, hori lanketan gabiz, udalen laguntza, udalen abala, igual izan biharko zan tarteko, eta udalek horre zela da, idazkarixek eta interventoriek eta asko esateko ikiten daue eta ez da izeten hain zamurre olako gauzak lantzie. Baina, badauko buruen Goiener sozial hortan, bono sozial berezi hori sartzeko. Gizarte zerbitzuetan jabagabitz, Atxabaltan, Gasteizen, da beste leku batzutan balaizterraziko gare, hori, familia zaurgarrienen fakturetan laguntzen, etxe horretan formazio emuten, zelan komenidan energia gaztau, ez gaztau, gabeko kontsumuak, merkioak, gauza guzti horrek apur bat erakusten, ahalik eta gutxien gaztau deixien energian, ze
beste gauza askotarako bihar daue, eta, bueno, zorionez, behintzat, arte baten, familia horrei, deklarau ezkero, zaurgarri diela, ezin jutzie ez gaza eta zeletezide demostu, baina, klaro, inpaguak ez dutzi barkatzen. Orduen, egoera nahiko zailak dauz, baina zenbat eta faktura txikinak izen, inpaguak txikinak izango die, edo ordaintzeko errexago izango da. Orduen, hortan, Goiener badabil lanien. Ja, badau lantaldetxo bat, hori lantzen, bolondrezak eta langileak. Eskerrik asko galderi hartik. Bai, barkatu. Bueno, pentsatzen jat gai bat, gainera etorkizun hurbilekoa eta oso interesantia, baina igual nik ignorantziatik, niretako gai berri bada, Kostatzen jat pixkat irudikatzia Bergara moduko herri baten olako ze proiektu energia komunitate sortu lehizken. Hor ikusten dut, niri etortzen jat energia komunitateak plaka fotovoltaikoak edo. Eta hemen ikusten dela beste hainbat, ordan gustauko jaten pixkat adibideren bat jartzia edo pixkat ze proiektu ezberdinin lehizken, hola realistak, Bergara moduko herri baten. Eta gero bestalde batetik bebai, ze puntutarainoko inbertsinua edo, badakit oso galdera zera dela ez, baina ze puntutarainoko inbertsio bat eskatzen da, adibidez plaka fotovoltaikoak eta oso garestixak izaten dira, eta ez, orduan... Norbanakua jarri ezkero, ja nahiko merketu da, baina kolektibuen, batzuk igual 1.000 euro jarritxa, edo 500 euro jarritxa, depende zenbat jartia guruzun, baina plaka fotovoltaikoetan, energia berriztagarri kompetitibuena momentu enten, plakak die. Eta teiatuetan, ez da merkiena, merkioa dalako jartia hektarea baten dana plakaz bete. Hori merkioa da kilobatio bakoitzeko. Baina errentagarri xaua izan leike, teiatuen jartie, ze teiatuen autokonsumuen ikin dozu. Autokonsumuen, ze pastan da, deskonta ikin dozula, zeu pagetan dozun presioen arabera. Eta zeu pagetan bozu, gutxi gora bera, 15 zentimo kilobatio ordu bakoitza, kontsumitzen ez dozun hori, zuk sortu dozulako 15 balora biozu. Baina zartzen bozu, plakak, 500 metrotara ez, urrute hau, sorkuntza da, eta horrek pagetan die 5 zentimoen, eren baten. Orduen, oso bideragarria da, eta 5, 7, 8 urtetan amortizauleiken inbertsio bada, kasu isa danetan, autokonsumo kolektibua, plaka fotovoltaikoekin. Baina dena dela hori ez da dauen inleiken gauza bakarra. Lehen auketu esan dutzuet, biomasakin be, ondala urte asko, hemen biomasa desente kontsumitzen zen, onja badana gazakin edo elektrizideekin itzen dugu, baina biomasara bueltatzeko aukera batzuk eukiko daue, edo batzuk autu hori ingo daue. Beste modu bat izan leike, ibilgailu elektrikuen partekatze bat. Ibilgailu bakoitzak beri eukibio mendik aurrera eta elektrikue, ez dakit, hortarako mundu badaukou? Ez dakit, baina igual 100 lagunen artien 20 kotxe erosten baldin baditxue, eta igual 20 kotxe nahiko daukien lagunek, euren artien, danon artien erosi, eta partekatu hori energia berriztagarrien komunidade batek ileiken aktibidea bada. Edo kotxe horrei kargetako entxufie jarri, energia berriztagarrien komunidade horretako pertsonek hor kargagoel izan deixien, partekatuta daukien kotxe horreik. Edo zer geixau. Aholkularitzak, ofizina bat jarri, zufan zate zorrat eta lagunduko zue zeure energian inguruen apur bat geixau ikasten, edo apur bat hobetzen, edo birgaitze bat, esaten duzu, gure hausokide elkartien gauz batzuk komunidadekuek eta beste jepe igual batuko die eta apur bat envolventiek kanpoko pareta horreitzen ifini deigun zerbait, gero etxie esteixen hainbeste otzitzu edo udan esteixen hainbeste berotu eta holan energia bastante gutxio gaztatu deigun. Energian inguruen gauza asko inleizke, ondikan imagineu bestitzugunak itzen. Baina ikasten eta alduntzen goiezen egin jakingo zer gauza ingeiken eta zelan hobetu geiken geure energia kontsumo hori, ze etorkizunien bastante gutxi hau kontsumiru biohuela uste dut, efizientziatik eta aurreztetik etorreko dien neurrixekin, eta sortzen, erabiltzen duen hori, 100% esaten daue Europan 2050 izen beharko dala berriztagarrixe, así que 2050 ez dago ainurrun, eta 2050erako helburu bastante gogorgarritxu, eta 2050 dau hortxe. Orduen,
Guk sinisten duguena da, energia berriztagarrien komunitate horreik, bide hortan, aurrera pausu desente muten lagunduko dabilela. Bai. Animatu zaze. Komenta duzu oin, Arratxabaletakin da, Gasteizekin da bilbia esatela, gente problema ekonomiko dauzkan familiai da laguntzak eta eskaintzeko, eta zera. Ze jarrera topau duzue bai Debagoienako udalertxien partetik, edo eta Euskal Herriko udalertxien partetik? Bueno, gizarte zerbitzuetan nahiko harrera hona eukiten dagonek, pasten dena da gizarte zerbitzuetan egunerokoa jan egiten dagoela, ezta? Eta apur bat eguneroko hortatik urteteko ahalegin bat inbiar da, lan ekstra bat inbiar da momentu baten, gero frutuak eukidizateko pertsona horrek apur bat fakturetan hobekuntzak eukideixien, da euren energia kontsumoen hobekuntzak eukideixien, ezta? Baina harreria, espliketan dagoen leku bako izan dago, ostra, hau, eleante da. Eta gero, bihar da aurrekontu txiki bat, babesteko guk emun bio informazio eta laguntza horrek, geure langiliepe, nunbaitzetik pagobi ditugu, baina aurrekontu txiki batekin, horrek inleiken gauza die, eta bihar dana da gero, gizarte zerbitzutako teknikarixek ikasteko prestegotia, eta lan apur bat desberdin bat itxeko prestegotia, pertsona horrei lagundu alizateko, ezta? Eta apurka badoi ezartzen, Gasteizeko proiektua oso ondixe da, 200 familixiai edo laguntzeko kontu bada, eta Atxabaltako txikitsu bada, Atxabaltan 20 familixiai edo lagundu dutzeu, eta gero herrixai formazioak emuteko aukerak emuten dago, fakturak entendi duteko. Bergaran oin urte pare bat edo munzan, fakturak entendi duteko bataiertxo bat, hoien erren partetik, eta nik uste dut ahalduntzeko prozesuen lehenengo pasuetako badala fakturia entendi dutia, eta fakturia ahalik eta hobetuen eukitxia, kontratu ahalik eta duinena eukitxia, ze kontratu asko ez die duinak. Ez die duinak, ez dauz ondo. Kaixo, arratsaldeon. Esate baterako, basa esateko gutxi gora bera Goienerrek zenbat kilovatio potentzia kudeatzen daben momentu honetan? Saldu? Bai, saldu. 160 gigabatio ordu urtean. Eta hori gutxi gora bera Euskal Herriko konsumuaren ze portzentai izan leike? Oso txikia. Pentsa, 17.000 kontratu die, eta 13.000 bazkide, 13.000 euneko bata erabesta hiegetan. Eta naiz eta bazkide horren artien udaletxe eta enpresa desente egon, eta 160 gigabatio ordu izan, 160 gigabatio ordu elektriko die. Eta energia kontsumoan elektrizidea euneko 50 ez da pastan, bestedana berokuntzan edo transportien doie. Eta berokuntzan eta transportien momentuz Goienerrek ez dago ezarreiken. Orduen, utzan urrengu. 160 gigabatio ordu Euskal Herrixen oso gutxi da. Baina, bueno, bagoiez, apurka. Hori, galdera hori izan, puxeat, esate batera, lehen hau esan duzu Euskal Herrixak ero, ez da, komunidade autonomoari buruz ari zinean. Bueno, una parruan beba gauz, eta iparraldean, proiekturen batzuk indu. Esan, jakiteko, bertako energia, ez da, euneko amarra, ero, ez da, izen bat esan duzuna izelekiela. Momentu hontan, kanpotik, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban bihardan energian euneko 80 pikua kanpotik ekartzen da. Kanpotik ekartzen da. Hortara nindoian, orduan lehena zela esan duzun tokikoa erabili behar zenutela eta hori, gutxi gora bera, kopuru horietan agian posible izen da, baina hori komunidade, elkarte honek, energetiko honek, ez da sortzen baldin badira, ez dakit nola, ze potentzialtasun daukagu guk, honetan, dauzkagun behar energetiko horrek azetzeko, naiz eta, beti aurreztu lehike zerbait, eta baina alata guzti nik uste dute bide zaila ikusten dugula, ez da? Tokiko hortan, behintzat. Norbere energian beharrak, norberak sortzeko baliabidietan inbertitzia, euneko unera llegatzia da,
utopia bat, esango momentu enten bintzat utopia bat da. Baina, edozein aurrera pausu ontzat ematen dugu. Eta orduan, norberak bere energian inguruen ahalduntze bat inezkero, energia berriztagarrien komunitateen bitartez, edo beste moduren baten bitartez, tokiko baliabideek erabilitxe, norabide egokixan doien zerbait da. Noraino helduko dan? Bueno, bakoitzak aldauen aifiniko dau bere partez, eta helburue, badakigu tokikuakin 100% da, eta berriztagarrixa. Aiauko gare horraino? Ikusi bider zenbateraino murrizteko gai garen, zenbaterainoko aurrezteko gai garen, zenbateraino efizientzian lantzeko gai garen, zegor, izugarrizko bidie dau. Baina, noraino aiauko garen? Pausoz pauso. Pausoz pauso. Eredua asko aldatu bida, hemen urrengo urtietan. Ulertu zin joan besteko aldaketak egon bidie, eta aldaketa horretan gu izan gaitzezke pasibo edo aktibo. Eta guk sinisten dugu aktibo izan da, geratuko dan, etorriko dan eredu hori, egokixoa izango dala, kanpotik etorreko dien beste enpresa batzuk hortan dedikatzen baldin badie, eta gu fakturak ordaintzera bakarrik mugatzen baldin bagare, gauzak ez die geixegi aldatuko berriztagarrera jundabe. Baina dana berriztagarriz eta gaur eguneko kontsumo mailan, ez da posible, Ez da posible. Salduko esku baiez moruen, dana elektrifikaulikela eta dana... Orduen, aurreztu inbida, efizientzian landu bida asko, kontsumo ereduetan landu bida asko, eta bertako baliabidekin, bertako sortzeko alegin aldik eta ondixenain biu, norbanakuek, erakundiek, enpresek eta danek. Noraina bioko garen? Bastakit, baina bide baten biu. Geure esku dagoen eginez, apurka-apurka. Ja, baina, oindala urte bete izin gauan imaginau, egazkin barik bizileikenik. Eta urte bete injogu egazkin barik, eta baten jo gehiago esango dau, ostras, egazkina hartu biot? Edo, ostras, lehen mobiluten itzen, egunero itzen itxuen 1 kilometro, eta astero 1000 eta tranquilo. Eta oin igual telelanakin bez gabitzen gaizki, eta kilometro gutxi egin ja, ez dakin oraino fan bierrin guertutxu fan da, eta eredue aldatzen gabiz, edo derrigortute, edo kontzientziaz, baina bagabitz aldaketan. Eta energiak gero eta gutxi hau kontsumiduko guela, hori nahiko nabarixe da. Eta gero hortan esaten dutena, edo aktibo izan zaitezke, edo pasibo. Eta zeuk, gure baldin bozu, zerbait aldatu zu gurozun norabide baten, ez baldin bozu zeuk egiten zure partez, ez da fango zu gurozun lekura, fango da beste batzu gure dagoen lekura. Orduan, oin imaginau ezin joen moruen, izango da 10-20 urte barruko energia eredue. Baina imaginetan baldin bau, eta horrutza bide batzuk ipintzen baldin bau, eta horrutza pauso batzuk emuten baldin bau, igual, zerbait antzaukiko da gure guen horrena. Ez pau ez erreiten, beste batzuk asmatuko daue. Beste galderaik? Bueno, mila esker, ni oso gustera gonaz. Bukatzeko, eta nik uste justo azkenengo jarrikaia itxatu da benekin, ez? Bada eredu aldaketak emoten da bitzena, eta hain zuzen be ziklonekin hori jarri nahi zamai gainean, aldaketa bihar batzuk emoten da bitzela azkenengo urtietan, eta emongo diela hemendik aurrera, eta horretarako aukere diferentiak mai gainean jartzea. Lehen esan bezala, eskerrak emoten bukatu parte hartu zuen guztioi, gaur eider begoteko esan ezin izan dago eon, eta hemendik aurrera alako eztabaidak eta zikloak saiatuko gala sustatzen, eta uste dut inbiarreko kontua dela, bide hortan bintzak jarri nahi baldin badugu herri bezala ez.
Mila esker danoi eta horrengo arte.